Nafarroa luze zabalean, badira jende zuzten ari diren herri eta haranak, baina badira baita ere, leku horietan bizitza sustatzen eta sostengatzen ari diren pertsona eta proiektu berritzaileak eta eraldatzaileak. Gaurkoan, Larraungo bailarara etorri gara Uitiko herrira eta hemen Ainitzerekin egon gara argizki proiektua ezagutzen. Jakin nahi alduzue nola egiten diren kandelak, etorri nirekin. Kaixo! Kaixo, egunon? Ainitze, ez arazu? Bai. Bai. Zer moduz? Ongi. Mentxe lanean pixka bat. Bai, hartu zaitugu lanean. Bai, pixkatxo bat. Bai, ikusiko dugu pixka bat. Bai, torri. Egunon, Ainitze, zer moduz? Kontatu iguzu non gauden, hemen baiara hontan, herri hontan. Bai, gaude Uitzin, dela Nafarroko herri txiki bat, eta dago Larraun izeneko baiaren barruan, eta hori ni beti dani naiz hemengo bat. Eta zer egiten duzu hemen, zergatik etorri gara Uitziraino, eta zurekin egotera? 2023an ekainean hasi nintzen, buruari buelta asko eman eta gero, hasi nintzen kandelak egiten, argizpi izeneko proiektu honekin, eta hori, 23ko ekainetik orain arte nabil horrekin pixka bat lanean. Orain, nire lana printzipala da, hortaz zitu lana, eta hori, ekainetik oneraino horrekin nahi naiz. Eta hori baino lehen, zer egiten zenuen? Bai, ikasketa bukatu eta hasi nintzen praktikak egiten Iruñan klinika batean eta hortik jarraian hasi nintzen lanean, raioseko tekniko bezala. Eta hori, ez lan fijoa, orduan hasi nintzen kandelen kontu hau sartzen eta azkenean gelditu nintzen kandelekin. Nola egiten duzu aldaketa, ospital batetik kandelak egitera hori, nola hartzen da erabaki hori? Kandelen mundu hori, eduki dut betidanik, usaiak eta guzti hori, etxeanik normalean kandela bat eukitzunen piztuta. Orduan, egun batetik bestera, ni bilatu nuelako edo, hasi zitzaizkidan azaltzen telefonoan, erabat kandelak, eta esan nuen, edatzen lehenengo nire amari, ama bira, okorritu zaita hau, eta aurrera, gero nire izpa, aurrera. Eta orduan, klinikako lana zen udan, bajak, eta orduan, esan nuen, hasiko naiz, eta bukatzaitenan azkeneko lanaldi hori gutxinez dauket jarraipen bat egiteko, eta orain arte. Zergatik, esan diazu, hemengoa zara, baina zergatik erabaki duzu hemen egiteaz, ez dut uste horrelako proiektu asko dagoenik Uitzi bezalako herri batean, ez? Printzipalki, nahi nuen egin niri gustatzen egiten gauza batetaz lana, eta egin alizatea etxetik. Eta gero, ni dauketa alaba bat, orduan alabarekin egon alizatea, eta azkenean ikuste direla dena bentajak. Iruñera joan eta huelta egunero bidaian behar nuen ordu bete igual, eta etxe ondoan lan egin alizatea, ez da egin ikuste edo zeinek galko balu ingo lukela. Bai, batzutan saltzen digute, Iruñara joatea dela opzio bakarra, eta batzutan beste aukera batzuk ere badaude. Eta gauza bat iruditu zait oso kuriosoa zure adina. Nire bai gaztea naiz, eta kuriosoa iruditzen zait, ez dakit kuriosoa, normala, gehiago egin beharko litzateke zerbait, baina hain gaztea izan da, zure proiektu hastea, hemen herri batean, eta erabakitza izu utziko dut beste lan hau, eta jarriko naiz nirearekin. Hasi nintzen 23 urte nituela, orain dauzkat 24, eta hori, ni betidanik izan naiz, pintatzen nuen, edo egiten nituen eskuz lanak, betidanik eukidut nik fazeta artistiko hori hola esateagatik,
Orduan hori, hasiera batean egin ditzen ausartzen pauso ematera, baina nire inguruko familikoak eta dena betidanik, jarri dati dena erreztasunak. Orduan, apoio horrekin ikuste azkenean egiten dela errexagoa aldaketa hori egitea eta pausoa eman alizatea. Ingurukoak apoiatzen baizute, nik uste... Eta hemen, claro, gurasoak eta hemen dituzu ere bai, orduan ez daude munduko beste puntan, ez? Eta hori ere bai. Gauza, dozkez, bi pauso eman eta nago beraienek, bai. Eta zuk uste duzu, hau, ahalko zenukela egin beste leku batean, edo nola planteateko zenuke, ez duzu planteatu, Iruñara joatea, lokal bat hartzea eta hor jartzea, ez? Bai, badauzkatela ideia desberdinak buruan, igual bai atera horko nintzetekela guitziti, baina ondoko herrira. Azkenean hemen jarriko banu tienda fisiko bat adibidez, jendea ez dago, jende mugimendua eta ez dago, eta horko litzeke espreski nire dendara. Orduan bai dauzkatela ideia buruan, baina hemen di denbora baterako, igual izango litzeke hemen guitzin produkzio guztia egin eta gero dendan saldu edo lakoren bat, baina hori da dena ideiak, oraindik ez dago ezer erabakia. Produkzioari buruz hitz egin duzu, nola egiten dira, kandelak? Zein da, gero nik uste dut pixka bat ikusiko dugula, baina zein da prozesua. Ere bai irakurri dut, erabiltzen duzula sojazko arrezaria. Bai. Hori erosten dut denda espezializatu daudenak kandelen produktuekin eta erosten dut argizaria, etortzen dela perla moduan. Erosten dut sojazkoa dela naturala. Lehen komentatu duten bezala, lehen supermerkatotik da erosten dituen kandelak dira parafinazkoak. Claro, nik mundu honetan sartu horretik genekien ezer horreri buruz. Eta parafina da toksikoa, da petrolioaren derivatu bat, eta azkenean zu kandela hori pizten baduzu, arnasten duzun hori bai da toksikoa. Orduan ikibiltzutena da soja dela naturala. Eta hori, etortzen da perla moduan, eta inbarra aukezu behar duzun kantidadea urtu, esentzia bota, eta gero bai alduzu ontzietan egin edo formakoak eititutera silikonazko moldeekin. Eta gero, imaginatzen ere bai, aromaren eta usainen eta mundu hori guztia deskubritzea ere bai izan dela beste bidai bat, ez? Bai, eta gainera, eske pastetze beti, igual, gastatzen zaitu usai bat, eta joaten izenan erostera usai hori erostitut beste hiru. Orduan da, gelditzu gabe, erabat hain ez ekartzen usai berriak. Zenbat usai gutxi gora bera erabiltzen dituzu? Ez dakit 30 iristen naizen, baina porai, gutxi gora bera bai, hortik 30 inguru. Non aurkitu ditzazkegu zure kandelak? Bai, web horrian, argizpi nire izena jarrita, .es jarrita hor baduzu, gero daukezu nire zenbakia, telefono zenbakia hor, edo korreoa, edo zin gauza altzai bidali, sare sozialetan ebai, eta hori urtean zehar joaten sare sozialetan jartzen, joaten izen azoketara taula, eta fisikokin nahi balen baituzte ikusi kandelak ebai azoka dira. Nondikan egiten dituzu azokak? Apiriletik aurrera hasten da hemen inguruan, Lekunberri, Betelu, Goizueta, hemen inguruko herrietan, eta gero bai lehen urtean nahi ez joan itzela Zegamara, eta bilatzen baitutola azoka batzuk naizela joan, saiatzen naiz joaten. Baina bestela hemen antolatzen den mendialdeko azoka hortan ibiltzen naiz. Eta jendeak nola hartzen du, edo normala da horrelako azoka batean, herri txiki batean kandelak aurkitzea? Neri ez zaitokatu beste azoka batean beste kandela postu bat ikustea. Zegaman bai bazegola bat. Hori zuretzako hobe, ez? Claro, desberdintasun hori nabaritzen da. Azkenan jendea hurbiltzen da ikustera, esto, no seke, azkenan ez da normala, ez da guain ikusia kandelak azoketan taula. Gaina nik dituen kandela dira koloretsuak, loreekin, ez dira kandela txuriak ezer gabe, orduan ere bai atentzia ditzen du kolore eta goza guztia. Eta gero, nik uste dut ikusi dudala pixka bat ere bai personalizatzen dituzu eta horrelako bezeroak ere bai? Hori da gehien saltzeutela. Saltzeuten kandela, direla kandela karratu batzuk, eta orduan eskatzitena kandela bidaltzeita argazkia, nik esku zeiten dut argazki horren marrazkia, eta gero jartzen dut edalontzian. Eta hori, kandela guztietan aldira aukeratu usaia, koloreak, dena da, bai. Hori ere bai beste desberdintasun bat, ez? Ez zoaz supermerkatura eta erosten zu hor dagoen kandela baizik eta... Azkenan zure gustora indezakezu, bai. Bale, nik uste dut joango garela ikustera lekua
eta erakutsi nola den kandela horiek egitea, bai? Vale, bai, guazen. Konfunditzen ditugula, zera egin nahi, baina zer aldatzeko, total inak ez duela barkatuko, total egindako mina ez dela joango, kalean. Zer egingo dugu orain? Kandela bat egingo dugu nahi zuzen. Dauketen aukera guztietatik, ingo dugu tarro txikia, tarro bel txikia. Orduan, lehenengo gauza da, claro, nila badakit ontzi bakoitzatzen bateko argizari kantitatea duen, hone behar du 83 gramo argizari. Orduan, hartzen dugu ontzia eta pixatzen dugu argizaria. Claro, eske ematen du dena dela, hemendik pixka bat, hemendik beste bat, eta dena dago neurtuta. Bai, eta jarraitu behar dira pauso guztiak, eta baton batean fainatzen bauzu, Ja, gero ez gaizki, dateatzen, bai. Orduan, normalean, argizaria urtzen dijoan bitartean, jartzen dion metxa. Hori, argizaria urtzen ari den bitartean, aprobetxatzen dut metxa jartzeko eta usteko ja pres gero argizaria botatzeko. Orduan, orain behar dena da, daude neurri desberdinak metxetan, eta zenbaki bakoitzak dauke diametro bat erretzen duena. Orduan, nik ja badakit honi behar duela 5 zenbakia, eta orduan hartzen dut 5. Jarriko baino handiagoa behar duena baino, iten duena da, metxa da, osea, sua aldatzen du oso handia, eta erretzen du azkarregi. Eta jartzen badiozu oso txikia, da, deitzen dena efekto tunel, eta orduan iten du erdien nola zulo bat, eta ez du dena erretzen eta geltzen da, hori, zirkulo... Hori gertatzen da, ia bela guztietan, ez? Ia kandela guztietan hori gertatzen da. Hori gertatzen da, lehen komentatu izudan kandela, parafinazko kandeletan, 180etan gertatzen da. Hauetan ere bai da garrantzitsua, behin, lehenengo aldiz pizte duzunean, utzi behar duzu erretzea goiko guztia. Esaten da, argizaria daukela memoria. Orduan, zuk uzten baduzu erretzen, dena beharrean pusketa bat, gero joango zaizu erretzen horbeti. Erretzen baduzu hasieratik osoan, erreko zaizu gero dena. Eta hau guztia nola ikasi duzu edo noiz ikasi duzu? Pues, probak egiten, interneten, egia da, hasi nintzenean ez dela etzen aspaldi izan, baina hasi nintzenean ez zegoen hainbeste informazio orain bezala, osea, bilatu behar nuen pixka gehiago, baina orain begiratzen baduzu pixka bat dago informazio pila bat. Bai, baina hori da, probak egin, ikusi, eta azkenean. Adibidez orain metxak pegatzen ditut kola honekin, lehen pegatzen dituen hauekin. Baina batzutan gertatzen zitzaidan despegatzen zela ontzitik, eta orduan, karo, argizaria hartuta dagoenan metxera hortzen bazaizu, gero gogorterakoan hunditzen da, eta gero jatzen zen piztu. Bai, hori, osea, produktua saltzen duzunean ere bai, nik uste dut hori gertatzen zaiola mundu guztiari, ez? Bai. Hasten zara eta aldatzen da, eta aurrengoa saltzen duzuna, da desberdina aurrekoa baino. Bai, nik uste hasieran egiten dituen kandelak, osea, nik uste piztuta ez zirela erretzen. Claro, hasieran egiten dituen, pues ben, argizaria bota, egin, metxa bat jarri, claro, hasieran nik enekien metxa bakoitzak erretzen zuela diametro bat. Orduan, nahi jartzen ni ezkien metxa fin-finak, igale. Eta listo. Gero kontatu nintzen Gero jendeak deitzen zaitu. Hau ez erretzen. Argizariari zema denbora kostatzen zaio, azkarra da? Joan Barzara begiratzen, ze gehiegi berotzen baduzu, argizaria erretzen da. Orduan, gero erretzerakoan eta bai notatzen dela, bai, usaioa, igual eta zer aldatzen zaio adibidez kolorea Vale. aldatzea, eta gero ere bai posible da ez botatzea behar bezain, osea, usai gutxiago botatzea. Hori, orduan, lehen bai egiten nuela termometro batekin joan temperatura begiratzen, baina orain ja kandela asko, pues, a ojo badakit más o menos behar zu temperatura bat urtzeko, dauke, osea, punto de fusión izeneko hori da argizaria urtzen den momentua. Gero usaia botatzeko behar zu beste temperatura bat, ontzira botatzeko beste temperatura bat. Zeramika bezala da, pixka bat argizaria, ez? Ez dizut esango ez dakit dela den, baina, bai, azkena jarraitu behar duzu hori dena, kandela gero ateratzeko ongi. Bale, hau jari da urtzen. Metxak zer daukate? Zer, osea da, aria, baino daukate argizaria ere bai, ez? Horre laguntzen du hobeto erretzea. Gero ere bai, adibidez moldeko kandeletan jartzen diot argizari gabekoa. Orain erakutsiko izaten da zu. Hau. Da, ari normal bat. Da metxa, baina hori argizari gabe. Bai, dira algodizko metxa. Azkenan hau molderako pasatzeko erditik eta gero egiteko eta dira, bai. Eta gero erretzeko, osea, erretzen dira normal. Bale, orduan,
Karo, zuk botatzen duzun argizari kantidadearen arabera, usaia ere bai dijoa horren arabera. Normalean botatzen diet 8-10, 8-10, gutxi gora bera. Orduan, ni badakit ere bai, ontzi txiki honen kantidadea dela 7-8 gramo, gutxi gora bera. Orduan orain... Usainen mundua, Nega duzuzuk erabaki, gehien saltzen direna dira hau, eta hau. Zeintzu dira? Ropa limpia. Hau, dira gehien saltzen direna. Hau. Eta hau. Hau zein da? Orkidia. Gustatzen. Hau. Bai. Hori. Hau zeroan jarri, eta hori 7-8 gramo botatzizkiot. Ostras, ematen zuen, izango zirela Tantatxo batzuk eta jazta ez, agian bideoetan ikusten duzu eta da horrela, baina... Bai, hori askotan izan da igual, da desberdina aceites esenciales. Vale. Hau dira esencias aromáticas. Bai, da desberdina. Aceites esenciales ibiltzen dira gehiago aromaterapia, mundu horretan, hau da desberdina. Eta gain nahazte duzu, ez? Bai, hori da garrantzitsua, azkenean argizari dauzke poro batzuk. Orduan, imarra dena da, usai hori poroetan sartzea argizariak hartzeko usaia. Botatzen behar duzu, hartzen duena, baina usai gehiago, ez du hartzen dena, eta gero giltzen da dena, ez da, esan olioa bezala ikusten da. Eta zenbat denbora tardatzen du berriro Ogortzen? bai. Hori, pues, temperaturan, 10 minutu edola gutxi gora bera? Ez dakit, más o menos. Ez dakit, ez ziur esaten, gero bai segun ze temperaturatan bota duzun, eta hemen ere bai ze temperatura dagoen, Claro. horrek ere... Claro, udan argizariak egitea, ez da berdina neguan egitea baino. Neguan gortzen dira lehenago, eta gainera udan argizariak izerditzen du. Sojazko argizaria dena naturala, normala da izerditzea. Pasa izan duzait, azoka batzutan, pues mailan eukitzea argizariak izerdean ikusten dira hola bustita bezala dela usaiaren. Vale. Orduan orain botako dugu. Eta hau izaten da gaineko lore horreri botatzeko. Ados. Orduan, nahi diozu jarri koloreren bat? Bai. Daukezu aukera hundian ikuste. Hemengo koloretatik nauzuna. A ber, marroia hau, ez? Bai, hau marroia, naranja, berdea... Naranja. Hemen. Hori, hauetan ebai, botatzen badiozu kolorante gehiegi, gero argizariak, pintateizu eskua. Argizariak ere dauke kantidade bat hartzen duena kolorantearena. Orduan hauetan normalean botatzizkiot bitanta. Eta, kolorarekin eta usaiarekin pasatzen bazara, zer gertatzen da? Kolorarekin esan duzu, pintatzen dizkizu eskua, baina usaiarekin pasatzen bazara... Adibidez, lehenengo kandeletan egin dituen lehenengo kandeletan, enekien oso ongi nola zigazten kantidadeak, orduan, pues, bota nion. Eta hasian eten dituen kristalezko ontzietan, orduan ikusten da kandela guztia, orduan ikusten ziren putzuak bezala usaiarenak, argizariak hartzen ez dituen esentzia hori, pues, ikusten ziren putzu batzu bezala. Azkenan, etzuelako absorbitzen. Orduan, hemen dauzket, gainean jartzen ditudan forma ezberdinak. Hauek, ez? Bai. Hori, hauetan gehien saltzen direna da eguzkilorea. Azkenean, eguzkilorea da hemen gure zonako, ez dakit lorean ikuste baukela, garrantzi importante bat gure kulturan. Vale, pues zein eguzu egin? Eguzkilorea. Eguzkilorea? Aurrera, bai. Vale, pues orduan imar dugu. Lehenengo erdikoa eta gero kanpokoa. Vale. Orduan, erdikoa iteko botatzen dut hemen aparte, eta horren bota behar diogu marroia. Claro, hau ere bai, gero, egunero desberdina da, esan nahi dut. Ez duzu denbora guztian lan berdina egiten, naiz eta izan errepikakorraz egiten duzu, barda argizaria urtu, no seke, baino da Bai, gero ere oso bai, kreatiboa, lehen komentatu izuten bezala, kandela dira pertsonalizatuak. Orduan, karo, nik ez dakit urrengo pertsonak eskatuko itena kandela bat nolakoa nahi duen. Vale, orduan, botatzen dugu argizaria moldera.
eta orain itxoin behar da bai gogortzea ontzikoa gainean jarri alizateko, bestela jitxiko zaigula kolorea bera, eta bai hau sekatzea ongi atatzeko moldetik, eta gero metxa sartzeko zuloa egin, eta jartzen dugu Eta jartzen duzu bastan. Bai, eta gehiago zen hola, hau bezala. Vale. Bitartean ikusiko dugu pixka bat, ez dakit, ni moldena eta oso interesgarria iruditzen zaitze. Nik uste du jendea ez daukala, osea, moldena ez da... Askotan, azoketan eta bai, nolazketen figurak eta jendak ez du ulertzen nola ematen forma hori. Eta ez dute ulertzen moldea nola den, o nondik atatzen den, o... Bai. Eta gero bai ikusten dut, hemen dituzula gauza gehiago, osea, ez bakarrik bela hau, dituzu txikiak, horiek ere bai, zer dira? Bai, hau dira wash melts, ezen haute. Orduan dira erregailuetan erretzeko. Jartzen duzu argizari pusketa bat plateran, quemadorearen plateran, behian jartzen duzu usai gabeko kandela hauetako bat, eta orduan urtzen denean botatzen du usaia. Eta gero ere bai, hasi naiz egiten produktu gehiago, kotxeko ambientadoreak, ambientadore sprayekoak, eta ez poliki dena usaiari lotuta, baina bai produktu desberdinak. Ze usaia zuretzako zer da, zer... Osea, nik esango dizun nire etxean gela bakoitzean daukatela batean, kandela bat bestean, beste gauza bat denak usai desberdinak, baina etxean dauket alde guztietan, osea, niretzako usaia ez dakit gustatzen zait. Ez da nola beti da nik euki da. Bale, itxoin dugu. Bai, orain ja biak daude gogortuta. Orduan lehenengo egin behar duguna da hau moldetik atera, eguzkilorea. Ze gusto hau. Bai. Hori behin gogortu dagoela iten da lasaiago bestela batzutan puskatzen dira. Eta orduan orain hau hemen sartu alizateko egin behar diogu zulo bat. Vale. Orduan ingautena da punta hau berotu, pizklarekin eta orduan egiten diot zuloa. Bestela agian apurtuko litzateke? Bai, claro, azkenean argizari hau, nahiz eta gogortuta egon, puskatzen da errez. Orduan, ibili behar da poliki, bestela eguzkilorea alda utzi erditik. Bueno, baina hola. Adaratatzen bestaldetik. Hola xe. Vale, orduan orain, ja zuloa eginda daukagula, egite dutena da, hemengo gaineko kapa urtu, hau gelditzeko itxatxea. Berotzen dut honek pixka bat. Ze azkar. Azkenean, pistola honek bai dauke potentzia ondia. Orduan, orain sartzen dugu hemendik. Horrela jetxi, eta listo. Eta gero moztu dugu metxa. Eta listo, eginda. Ze ongi! Hori, eta gero kandela betan da garrantzitsua dauke kurazio denbora bat. Orduan, kandela egiten denetik piztu alizateko itxoin behar da aste bete, bi aste. Lehenago piztu dezakezu, baina ez du botatzen berez bota beharko luken usai guztia. Utzi behar diozu denbora jakin bat argizariak usai hori hartu alizateko. Orain jendeak badaki, kandelei buruz asko gehiago, ni gauza asko deskubritu ditut. Eta mi esker zure lan lekua irekitzeagatik. Zuei, etortzeagatik. Abesti bat banintz bezala entzun nazazu, kolore denak naiz aldi berean. Gezurra dirudi baina sinistu nahi dut, emaidazu sinisteko arrazoi bat. Uda naiz desio dut bakea, dolua naiz atzo orain ta beti, baina maitatzen naiz, ondo maitatzen naiz.